hilerokoa pausatu izan bali madugu, deskantxito pixka, eta gero ziurrenikan aurre ovulazioaren fasean, egongo gara energikak. Eta hori izaten da arriskua, eta guk askotan entzun dugu hau bai naiz ni. Eta hor, claro, sistemak horrela nahi gaitu. Guk egin dugun irakurketa urte guzti hauetan da, sistemari gehien gustatzen zizkioan gure faseak direla aurre ovulazioa, godalako energia, ez da pixkat eredu hegemonikoaren gertutikan, ez, daukagu puntx eta bar, eta, klaro, ovulazioaren fasea, ze hor izaten algara ama. Baina, klaro, aurre hileroka eta hilerokoa, ez zaizkio gustatzen sistemari. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zerga erreformen inguruko datuak ezagutzera ematen ari dira lurralde historikoetako aldundiak. Erakunde hauetako ogasun sailek hainbat berrikuntza aurreikusi dituzte erreforma hauetan. Besteak beste, gazteei ordaintzen dituzten alokairuen 25% bueltatu nahi diete. Etxebizitzen erosketaren kasuan, plangintza berriak onartuz gero, urtean 85.000 euro baina gutxiago irabazten dutenei soilik aplikatuko zaie, orain arte herritar guztiak onuradun izan dituen kenkaria. Eguerdion, Imanol Pradales lehendakariak 2025ko aurrekontuen inguruko hitzak plazaratu ditu gaur Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan. Pradalesen arabera, EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan duen jarrera bera balu, adostasuna posible izango litzateke. Nahiko nukena da ikustea EH Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, alazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu ariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela EH Bildurekin. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoak kezkatuta daude feminismoaren aurkako mezuekin eta indarkeria matxista gutxiesten duten diskurtsoekin. Horregatik, indarkeria matxistaren kontrako egunerako antolatutako kanpaina instituzionalak mezu negazionistetan jarriko du arreta eta gizarte kohesiorako deia egingo du. Eguerdin guztioi, ordubiak eta 2 diren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak irrati publikoan elkarrizketa eman du goizean. Hainbat gaien artean aurrekontuak izan ditu hizpide. Oposizioko alderdiekin aurrekontuak negoziatzen ari da Eusko Jaurlaritza. EH Bilduren txanda izango da gaur, baina bien bitartean Pradales lehendakaria mesfidati agertu da EH Bilduren jarreraren aurrean. Nahiko nukena da ikustea EH Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, alazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu ariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela EH Bildurekin. Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan esan ditu hitzok Pradales lehendakariak, hitz handietatik ekimen zehatzetara igarotzeko eskatu dio koalizio abertzaleari eta epe luzera bakarrik ez, eguneroko beharrei begiratzeko. Hala ere, zintzoki aztertuko dituztela alderdietako ekarpenak iragarri du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zerga erreformaz ere mintzatu da, positibotzat hartu ditu Eusko Jaurlaritzako osatzen duten alderdiek adostutako akordioak eta horri ezetz esatea zaila izango dela nabarmendu du. Alderdi politiko bakoitzak erabaki beharko du. Hor daude 3 alderdi, niretzat eta edukiak ikusita etzai bat ere errez egiten ezetz esatea gazteentzako
etxeak erosteko zein alokatzeko neurriei ezetz esatea. Enpresa txiki eta kooperatibentzako jartzen diren neurri fiskal positiboiei ezetz esatea. Konziliazioari ezetz esatea. Transizio berdeari ezetz esatea. Ez dut uste hain erreza izango denik guztia justifikatzea. Pradalesek esan du oraindik eskualdatzeke dauden eskumenei buruz itxaropentsu dagoela eta gobernu akordioan jasotakoa betetzeko konpromisoa berretsi du. Nazio eraikuntzan aurrera egiteko aukera ikusten du lehendakariak zentzu horretan. Azkenik Pradalesek kezka agertu du euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean eta azpimarratu du erronka ez dagoela bakarrik administrazio publikoan. Erronka ez dago euskalduntze prozesuan eta euskal administrazioan bakarrik. Niretzat erronka, euskararen erronka, dago eskoletako patioetan gure umeek eta gazteek, nahiz eta euskaraz ikasi erderaz aritu eta aritzen badira, lan munduan, enpresen munduan, komunikabideai begira edota aisialdian. Hor daukago erronka benetan. Jauzi kualitatiboa eman behar dela nabarmendu du lehendakariak eta euskalgintzarekin eta euskalgintzatik kanpoko eragiekin adostasuna bilatzaren alde agertu da. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuen harira, gaur elkartuko da Noel Danju Ogasun Sailburua EH Bildurekin koalizio sobiranistaren babesa lortzearen bidean. Atzo bildu zen Danju, Sumar eta PPko ordezkariekin, Alderdi Popularrak aurrekontua babestuko dituela adierazi bazuen ere, talde konfederalak zartak jo zituen kontuak. Benetan momentuak eskatzen duena planteamendu horiek egitera, aurrerako horiek egitera, eta hori Euskal Herria Bildurekin egiten da. Euskal Herria Bildurekin adostasunetara iristeko, adostasun horiek landu egin behar dira, eta gure begiradak ere presente gure. Pasaden ostiralean aurkeztu zituen Iruñeko udalak 2025era bideraturiko aurrekontuak. Aurretik jakinarazi bezala, historiako zifra altuena izango dute, 287,6 milioi euroko plan ekonomikoa prestatu baitute. Iruñeko udalak aurrekontu berria izanen du 2025ean ostiralean gobernu taldea osatzen duten indarren, EH Bildu Geroa Bai eta Kontigozurekin eta PSNren artean akordioa sinatu ondoren. Akordioak legealdiko lehentasunezko proiektuak jasotzen dituen ibilbide orria izarri du. Eta 4 milioi euro bideratuko dira PSNek aurkeztutako zuzenketarako. Aurreikuspenen arabera, azaroaren 28an onartuko da aurrekontu proiektua eta martxoan lortutako gerakinekin inbertsio berriak onartuko dira. Gobernu taldearen aldetik, Iruñeko alkatea Joseba Sironek EH Bilduren izenean eta Geroa Bai udaltaldeko Mikel Armendariz eta Kontigozurekin taldeko Txema Mauleon bozeramaileek sinatu dute akordioa. PSNren aldetik Marina Kurielek sinatu du, Iruñeko udaleko sozialistak taldeko bozeramaileak. Akordioa sinatu ostean, komunikabidei egindako adierazpenetan, Asironek adierazi du ilusio handiz hartzen dutela erronka. Iruñeko alkatearen ustetan, aurrekontu akordio honek 2023ko abenduan lortu zen akordio politikoa indartzen du. Akordio honek baieztatzen duela
2023ko abenduan lortu genuen akordioa, bermatzeko Iruñan aldaketa politikoa izango dela. Eta arrazoia ematen digu hortan ere, ze erakusten da garai bateko paralisi horrekin amaitzeko behartzela aldaketa hori. Aurrekontu akordioak hainbat konpromiso biltzen ditu jarduera eremu desberdinetan. Hala nola, etxe bizitza, mugikortasuna eta osasuna. Kultura plan estrategiko bat egitea, Iruñeko auzoetan jarduerak sustatzea eta berdintasun politikak. Iruñeko udalaren 2025erako aurrekontu proiektuak 287,6 milioi euroko aurrekontua du. Hau da, 2024ko onartutako baino 7,7 gehiago. Hiriaren historiako zifrarik altuena da, 2007an onartutako 270 milioiak gaindituz. Astelehen honetan eman dute aurrekontu proiektuaren ildo nagusien berri. 80 partida ezberdin, hiriko auzo guztietan proiektu eta jarduketa desberdinak dituztenak. Sarasate pasalekua berrurbanizatzea, Txantreako kaleak berritzea, Belosoko bidegorria edo Beritxitoseko errugbiztelai bat dira datorren urterako aurreikusitako inbertsio nagusitako batzuk. Sortuk manifestaziorako deialdia plazaratu du datorren azaroaren 20irako. Santri Pruruar eta Josu Muguruzaren hilketen 40. eta 35. urteurrenean gauzatuko da. Gora Santi! Gora Josu! Herria zuekin! Santi Josu! Herria zuekin! Santi Josu! Herria zuekin! Indarkeria matxista ukatzea haren alde egitea da, batu gaitezen geldiarazteko. Horixe da, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoek azaroaren 25ean erabiliko duten leloa, feminismoaren aurka egin eta genero indarkeria gutxiesten duten mezuei aurre egiteko gauzatuko duten kanpainan. Atzo egin zuten honen aurkezpena Lehendakaritzaren egoitzako areto nagusian. Eta gaztei begiratuta, nik uste dut gehiengoak nolabait indarkeria matxistaren kontran zaudetela, berdintasunaren alde bazaudetela, baina jakin badakigu eragin hori, mezu horiek duten eragine horiei eta aurre egin behar diogu. Nafarroan, Hezkuntza Publikoko sindikatuen ordezkariak eta Hezkuntza Departamentua elkartu egin ziren beste behin ere atzo goizean. Bilera hartan, Carlos Jimeron kontseilariak proposamen berri bat helarazi zien sindikatuei. Ikasratioak jaisteko aukera plazaratu zien besteak beste. Elako ohar baten bidez jakinarazi zuenez, urriegitzat jotzen du proposamen hau eta Hezkuntza Departamentuak gauzatutako negoziazioa faltsua eta lotsagarria dela ere adierazi zuen. Ostiralean hasi zen Euskal Herriko Unibertsitateko errektoretzarako hauteskunde kanpaina eta giroa gaiztotuta dago. Atzo, Guillermo Kindosek, Eba Ferreira errektore eta hautagaiaren taldeko kideak dimisioa aurkeztu zuen.
Kindos, zientzia eta gizarte garapenaren eta transferentziaren arloko errektore ordea zen, eta Jose Ramon Bengoetxea errektore hautagaiak salatu zuenaren arabera, bera litzateke X-sare sozialean troll kontu bat sortu zuen Ferreiraren taldeko kidea, Bengoetxearen hautagaitzaren parte ziren pertsonak iraintzeko eta difamatzeko erabili zuena. Karteak jardunaldi batzuk antolatu ditu. Bertan, Palestinaren aldeko borroka juridikoa aztertuko dute adituen ezagutzaz baliatuz. Ekimena Bilbon gauzatuko da larunbat honetan eta Iruñean datorren astelehenean. Liebe Palästina, oh großer Zionismen. Liebe, liebe, liebe Palästina. Liebe, liebe, liebe Palästina. Liebe Palästina, oh großer Zionismen. Liebe Palästina, oh großer Zionismen. Och vi har odlat jorden. Och vi har odlat jorden. Och vi har skördat vetet. Och vi har skördat vetet. Vi har plockat citronerna. Och vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat oliverna. Och hela världen. Pasaden asteburuan, Lurrama nekazaritza azoka ospatu da Miarritzen. Aurtengo edizioa azaroaren 8tik 10 bitarte gauzatu da eta laborantza herrikoi baten aldeko autua egin nahi izan dute antolatzaileek beste behin ere. Lurramako arduradunei jakinarazi dutenaren arabera, 25.000 bisitari gerturatu dira aurtengoan azokara. Ekonomia arloan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gauzatuko diren erreforma fiskalen eraketa aurrera doa. Lurralde bakoitzeko aldundietako ogasun sailek hainbat neurrik berri jarri nahi dituzte martxan. Hala nola, gazteei ordaintzen duten alokairuaren 25% itzultzea, edota etxebizitza baten erosketari dagokion kenkaria urtean 85.000 eurotik bera irabazten dutenei soilik aplikatzea. Arabako ostalaritzan grebarako deialdia egin dute datorren abenduaren 5 eta 7. Sektoreko hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago duela urtebetetik. Hala ere, badirudi datorren abenduaren 14an berriro elkartuko dela mahaia. ELA, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek abenduak 5 eta 7an izango den Arabako ostalaritza sektoreko greba deialdia helarazi dute.
Helburua patronalak hitzarmen kolektiboaren negoziazioan aurrera egitea dela jakinaraziz. ELA, Comisiones Obreras eta UGTek aitortu dutenez, SEA Arabar elkartearekin egindako azken bileran, sindikatuek soldatak 2024 arte eguneratzeko eta egiteke zeuden gaiak 2025erako uzteko trantsizio hitzarmen bat proposatu zuten. Hala ere, patronalak sektoraren baldintzak okertuko zituen proposamena aurkezterekin batera, aurrera pausorik eman ez zela salatu zuten sindikatuek. ELA, Comisiones Obreras eta UGTek beren aldetik, ostegun honetan bileran aurrera pausoak ematea espero dute. Horrela ez bada, abenduak 5 eta 7 deituriko grebak aurrera jarraituko duela plazaratuz. Sindikatuek lanaldia nabarmen murriztea eskatu dute. Gaur egun 1756 ordukoa baita. Raiderrek eta pisuetako garbitzaileak dituzten arazoak konpontzeare eskatzen dute. Hala nola soldata prekarietatea, kontratu arazoak, indemnizazio ezak eta bar. Gainera, sektoreko hitzarmen berriaren esparruan galdutako erosteko ahalmena berreskuratzea exigitzen dute. KPI-ari lotutako soldata igoera bidez akordioa sinatzean 15,3ko hasierako igorarekin alegia. Pero horretan, LAB sindikatuak ez du deialdiarekin bat egin, haren esanetan gainerako sindikatuek atzean utzi dituzte gai oso garrantzitsuak. Nazioartean, Latinoamerikari dagokionez, Kolombia eta Peruko berriak dakarzkigu aste honetan gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Emakumeen genitalen mutilazioa hitz egitean Afrikara begira jartzen gara, baina Kolonbian ere oraindik egiten den praktika da, Latinoamerikako herrialde bakarra. Nazio Batuen biztanleria funtsak eman dituen datuen arabera, 2024an 4,4 milioi neskatok genitalen mutilazioa jasateko arriskua izan dute munduan. Kolonbian ez dago erregistro ofizialik, baina NBek jasotako datuen arabera eta Kolonbiako Osasun Instituto Nazionalak jakinarazi duenez, 2023an urtarriletik azarora 89 kasu jaso ziren. Batez ere, 0 eta 5 urte bitarteko neskatoek sufritu dute, komunitate indigenetan. Esan gabe doa eta Nazio Batuen biztanleria funtsak ere azpimarratzen du, herri indigenetan ematen den praktika hau jasotako zerbait da, hau da, ez dela jatorrizkoa. Honekin, Nazio Batuen erakundeak eta Frantziak Kolonbian duen enbaxadaren laguntzarekin, herri indigenekin lankidetza sustatu zen 2023an emakumeen genitalen mutilazioa desagerrarazteko. Erronka 2030 baino lehen praktika hau ezabatzea da. Esan bezala, Nazio Batuen biztanleria funtsak Frantziako enbaxadaren laguntza izanen du garapen iraunkorreko helburua betetzeko, neskato, nerabe eta emakumeen osasunerako, bizitzarako eta sexu eta ugalketa eskubideak bermatzeko. Kolonbian hainbat kongresukidek lege proiektu bat aurkeztu berri dute praktika hau gaitzesteko. El País berri paperak jasotzen duenez, uztailean Cristian Garcés ordezkari uribistak antzeko proiektu bat proposatu zuen zigorra bilatzen zuena. Ideia hori baztertzen du Carolina Giraldok, Risaralda departamentuko ordezkaria da. Bertan erregistratzen dira kasu gehien. Horregatik bestelako proposamen bat mahai gaineratu du. Bere ustetan zigorra ez da bidea. Politika publikoak eraiki behar dira indigenek uler dezaten praktika honek suposatzen duen kaltea. Agintari indigenen eta agintari zibilen artean elkarrizketa bultzatu nahi dute eta horretarako justizia arteko mekanismoak eraikitzea proposatzen dute. Azken hilabetean gora egin duten nabarmen estortxoek Perun, baina batez ere Liman, hiriburuan. Gehien sufritu dituen sektorea garraioen sektorea izan da. Erasoak Infobaek jasotzen duenez, kupoak kobratzen dituen mafiei loturik daude. El País komunikabideak David Mujica abokatuaren hitzak jaso ditu eta honek dio hiri garraioaren gutxien ezeuneko 40 estortsionatua dela edo izan dela. Irailean presidenteak Dina Boluartek larrialdi egoera dekretatu zuen Liman eta Callaon. Helburua delinkuentzia olatua geldiaraztea. Ordutik baina egoerak ez du hobera egin. Horregatik, azaroaren 13, 14 eta 15ean lanuzte nazionala deitu dute. Peruko langileen konfederazio orokorrak ere bat eginen duela aurreratu du.
Asia eta Pazifikoko lankidetza foroarekin eginen du bat lanuzteak, egun horietan ospatuko da eta bertan parte hartuko dute Amerikako eta Asiako hainbat presidentek. Eskakizunak, lanuzte orokorrenen eskakizunak argiak dira, Dina Boluarteren gobernua presionatzea. Hainbat kolektibok garraio sistema integratu bat eskatzen diote gobernuari informaltasuna murrizteko. Horrekin batera, krimen antolatuaren aurka egiteko neurriak nahi dituzte herrialde osoaren segurtasuna bermatzeko. Gainera, 32/108 legea bertan bera uzteko eskatzen dute, krimen antolatuaren legea deritzona. Honek, motzean eta gehiegiez luzatzearren, irizpide zorrotzagoak ezartzen ditu antolakunde kriminalen delituak definitzeko. Honek, modu batera edo bestera gertaera bat estortxio edo sikariato gisa etiketatzea zaildu egiten du. Beraz, lanuzte eta protesten helburua lege hau indargabetzea da. Edo, gainerakoan, hauteskunde orokorrak aurreratzea eskatuko dute. Pasaden asteburuan ospatu da Bilbon jokoteknia jardunaldien aurtengo edizioa. Azkue Fundazioak antolaturiko ekitaldia pasaden larunbatean ospatu zen Euskararen Etxean. Bertan izan zen Xabi Alo. Gamerauntziak, Azkue Fundazioak eta Bizkaiko Foru Aldundiak jokotekniaren 7. edizioa antolatu dute Euskararen Etxe honetan, hainbat hitzaldi egon dira, baita gamer gela ere. Jokotekniagaz apurret bilatzen dugune da Euskal Herriko orokorren bideojokun industriz ezagutzera moti, batez euskeriagaz lotutez, hainbat aditu ekarretxe bertora. Aurten Euskal Herri begire jarri gara barrero, ez da lehenengo biderra, baina aukitu guzen lau izlarizek bertokoak izan dire. Balde batetik aztertu dugu lehen hizkuntzako ere gazle bategaz kontsumo iturak eta halako gomendizoak ez, bideojokuen inguruen, zenbat jolastu, nun jolastu eta bar. Gero itzultzaile bat eduki dugu, bera arduratu da hainbat eta hainbat bideojoku euskeratziez. Eta horren inguruen bere lana azaldu dozku beste izlari batek eta itzulpenak eitzeko be, aholkuren bat edo beste be emoteko aukeri eduki dugu. Gero bestalde diseinatzaile grafiko bat egon da, 3. itzaldireko. Eta arduratu da batez be, marketinge aurkeztiez, bideojokuen marketing kanpaina bat edo marketing baliabideek zelan sortu, zelan bideratu, eta horren inguruko aholku batzuk emon dozkuz. Eta bukatzeko artista nagusi bat eduki dugut, bertako Euskal Herriko estudio bateko artista nagusi bat. Sortu da bezan bideojokuek, Keplerian taldeko bideojokuek aurkezten, eta batez be untxe momentuen eratzen da bizen bideojokuek zer nolakoa da aurkezten ibili da. Tekstura, harri hauek adibidez, gerturatzen zarenean, pixel blokez egindan daude, bale? Gamer gela da berez, Gamerauntzi alkartiek egiten daben ekitaldi bet, tailer bat. Nun saiatzen garen bada, berez, euskarazko bideojokuen erakustaldi bet. Gamerauntziak berez, bere webgunien euskarazko bideojokuen zerrendi deko, gaur egun 127 bideojoku edoz bertan. Eta egiten dugune da gamergeliaz, horrek ezagutzera amon, ez? Ezagutzeko da probetako aukeri izkantzen dugu, hainbat ordenagailu, kontsola eta jartzen duguz, probetako, ez? Ikusteko ez dala euskarazko bideojoku mundu, ez dala bakarrik alako hezkuntza bideojoku eta mugatzen, danatari jolasteko aukeri dikugule gaur egun, Mario Kart, Minecraft, eta bertoko beste hainbat bideojoku dauze bai euskeraz eta bar, ezagunek edo txikiz hauek. Orduan, apurret danetarik jolastu lehikela, euskal hezkuntzan danetarik jolastu lehikela ezagutzera bideratutako ekintza bada. Berez da, Euskararen Etxean deitzen dugun lehenengo biderra da, oin urte pare bat bai engendun, Arrobia ikastolan engendu nien jokoteknia, bertan gamergelatxu bete eitzeko aukeri ikusten duen. Bertan eitzen dugun lehenengo aldize da, eta ia jente animetan da, bertara otortzen da baina orokorrien nahiko txoko politxizetan da horretarako, ez? Ezagutzeko, aipatu dutena, gure hizkuntzan jolasteko aukeri bedeko gula. Gamerauntzian aldetik, bere inguruen dabizen beste sortzaile eta bideojoku zaren aldetik, zerrenda hori hazten doala.
eta gaur egun bide bakarra dela topetako ze joku dauen euskeraz, bai doakoak, bai ordainpekoak, plataforma desberdinetakoak, orduan interesa badagoen horretarako, justo lehen jokotenean bai hurbildu askoz batzuk esaten, ez du jakin hau euskeraz dagoenik da igual jolasteko aukera idekotoin, hor topeko duzuek emirantxea.eus webgunien bertan hau dana. Azteko, jokoteginerako badeko guz pentsa eta beste ekintza batzuk ia bideratxeri dikogun, adibidez garatzaien asokatxu bet edo oinale izetie berton ezagutxera moteko Euskal Herrizen indizen bideo jokuek, horren horretarako babes hori jasotzen dugun da aurrera etxeko aukeri dikogun. Gure aldetik besterik ez gaurkoz. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.